Prest zaudete? Bai. Venga. Bueno, off the record ikusi dugu, badugula jarioa, solasteko jarioa eta gai interesantea hitz egin dugu. Super interesantea. Hasi gara landareekin, Bai. gero segitu dugu telebista kontuekin. Bueno, bat eta bi denetaz hitz egingo dugu, baina zuezate protagonista, badakizue hau bikografiak saioa dela eta bikografietan egiten dena da biografiak errepasatu. Ez dakit horrek adore pixkat ematen dizuen, zuei buruz hitz egitea. Segun ez esaten den, ez? Batez ere. Edo nola planteatzen den. Baina ez, ni antsitaterik ez eta ematen. Nei ere ez. Egia da, daukala punto bat ola egoantzako, ez? Nire zitengoet, baina bueno, gero ikusiko duen baino sartzen gehan. Eta baliargarria izan daiteke baita ere, gogoratzeko, Bai. bakoitzak ez? Gauza batzuk egola asko egiten zaizkigu bidean. Eta ez ditugu baloratzen, ez? Batzutan. Oire bai. Asi que gu prest. Buku prest. Prest zaudete, Bai. gozte naiz. Bueno, errango dugu, bagera elkarteak antolatzen duela hau. YouTubeetik jarraitzen ari digute, eta baita Hamaika Telebistan ere, beraz, horiek ere agurtuko ditugu. Eta ari nintzen pentsatzen zuen aurkezpena, eta izenako handik ez ditut erran. Katjalin Miner eta Tesa Andonegi, eta pentsatu dut, nola aurkeztuko dut bikote hau? Katjalin Miner idazlea, Tesa Andonegi aktorea, baina gero ohartu naiz oso polifazetikoak zaretela. Ez dakit zuen nola definitzen zate, Zugadiez kazetaria zara, ikasketaz? Bai, ikasketaz, askotan jartzen diate errotulo hori ere bai, ez? Idazlea eta kazetaria batera. Egian ikazetaritza puru-puruan ez dutela asko jardun, baina bai identifikatzen nahi hortik, azkenean komunikazioan bai lan egin izan dut, orduan, bai, ados nago etiketa horrekin. Idazleana onartzea gehiago kostatu zait, igual. Pues bazara, oraintxe kaleratu duzu liburu bat? Bai, orduan jari uste horrekin ja, bueno, uste sententziatu dutela, bai. Frogak badaude, Katjalin. Bai. Bai, ez usurpatzailearen komplejo hori, ez? Baina guztat igual, denok gertatzen zaigula. Ni aktorea naiz, ez? Baina egia da, kostatu egiten zaidala nolabait ere, esatea erabat aktorea naizela. Beste gauza batzuk ere egiten dituzulako, edo ditudalako, ez? Baina denok daukagu sindrome hori, fraudearen sindromea, eta guztat idazlei ere gertatzen zaiela, ez? Osea, zer da idazle izatea edo, ez? Bueno, aktore izatea, aktore lanetan aritzea da, baina beste gauza asko ere bagara. Ez da hori dela gehiago, ez? Ez bakarrean ez zehatzeak, gehiago egonda ni erosoago igual, ez? Osa gehiago jarrita erosoago. Baina hori ere bada, nik uste gaina emakume lotutako kontua da asko gehiago, ez? Bazpare arrautzak saski askotan jarri izatea, ez zote da eroriko edo mailak hanka desente eukitzea, batek faiatzen badu beste batzuk eukitzeko, ez? Eta orduan besteok laguntzen digute askotan gure burua definitzen, eta hori ondo dago. Bai. Zuk aktorea naizela, aktorea naiz. Ni ere idazlea naiz, eta kastaria. Bueno, orain sofa batean zaudete, biak, zuen bizitzaz solastuko duzue, baina ez duzu elkarri ezagutzen. Ez, bueno, pixkat. Pixkat. Twitterrez ezagutzen dugu elkarri. Bai, ni izan zetenean Tesakin, esaten ezagutzen dut, eta nik esan, bai, bueno ez, osea, bai, Twitterren da bere lana ezagutzen dut, baina personalki gaur ezagutu bera. Bai. Bueno, nik egin ditut lan batzuk eta bikografia honetan saiatuko gara bien biografiak pixkat elkartzen, ez? Eta nik hola bote prontoan gauza batzuk bilatu ditut eta ea zuek ados zaudeten. Pertsonai publikoak zarete, idaztea maite duzue biak, Wikipedian agertzen zarete biak. Zuek egin duzu zuen perfila? Ez, eta lehenengo, nik bai korregitu, bai kendu ditut gauza batzuk, ze hasieran, zure ez dakit nola egongo da, baina nerea, ez dakit nork idatzi zuen, baina dena jartzen zuen. Baina dena, nire anai arreben izenak, eta nire semen izenak, eta dana. Baina hori nork daki eta nork jarri du, eta zertarako jarri du. Ez dakit zeinekin ezkonduta, eta gero ez dakit zer, dana jartzen zuen, eta bueno, nik borratu nun. Baina flipatu inun, dana jartzen zuen. Horre kazetariak behar bada ikerketa bat egingo dizu, ez? Bai, polizia izango zen, jutea bilatzen. Bai, egin daiteke gainera, ez, ikerketa hori, oza, bilaketa hori egin daiteke nork egin duen jatorriz. Ez dakat idearik. Nik behin egin nun tailer bat Wikipedian inguruan, Wiki emakumeekin,
eta konturatu nintzen, nire adinerako teknopata egia nintzala, ze antzuden ni baino helduago zian emakume asko manejatzen duenak perfectamente hori dena, eta nahi oso komplikatu ireztzean, eta esan nien, nahi zuten askatu, baina nik sartzeko ez. Eta dukate eskaria da, argazki aldatzeko, oso argazki horriblea dago, zegin hundik atera duten ere, argazki hori, eta orduan eskatu nion, badakite norne biltzen den, Marisari eskatu nion, biltzen dalako hortan, da esan zian bidaltzeko inun atera gabeko argazki bat, eta ez dut fundamentorekin. Oseko, baina nire kulpa argazki txusi hori gotea. Zuk zeuk jarri dezakezu, aldatu dezakezu uste dut. Baina nola ezakiten. Bueno, nik lortu nun, zuk ere bai, benetan esaten dizut. Hemendik etxeko lanekin. Bai, editatzeko, ez dakit nola, baina nik lortu nun. Beraz, ezin du oso zaila Eta orduan jarri dezakegu adiez... Edo zer gauza. Hola, fantasmada bat ere. Eta gezurra. Zer jarriko zenukete, zuen Wikipedian? Zakit, baina igual. Zer jarriko nuke, nik. Ja, igual. Ezakit zein nire logro handiak, baina... Ezakit igual... Esan. Esan eta... Ez ezakit, jarri gertuzke irrelevantea dian datu asko. Hori, ezakit. Bai, ez bere, oina, 38 zenbakia. Ez bai, behin... Estopako kantanteekin egin zuen bidaia bat abioian, egia dela adibidez. Benetazko gauza jarriko zenituzketen Wikipedian, baina... Bai, gezurrik ez dakite, oain gozan batuko nuke. Ja, nik ez duke jarriko. Ez dugu garrazkerik aurkitzen. Egiten aldu duzuena da, hemen kontatu eta gero Wikipediako arduradunek apunteak arditzatela eta zuen Wikipedia osatu. A ber, Wikimakumeak apuntatzen jun, eta biharro Kristo Wikipedia gurea. Eta nola izan zen estopako bidaia hori? Jo, ezagizatuko buruz zaiten hau, egia esan, baina torrintzait. Ni oso alperra naiz abioiak hartzerakoan, ez dut kolak gorrotu ditut. Berdintzait, bankuan, bankuan batez ere gorrotu ditut, baina abioitan naiz azkena geratzen da noitakoa eserita eta gero altxa eta jonez. Eta esagun nuke Bartzelonako aireportuan zela, hona etortzen eskalaren bat edo. Eta hori nahi azken geratu nintzen, pixka despistatu nintzen, eta bi salakoak atera ziren, eta zian David eta Jose. Eta, estopa zalea naiz, total, osasen ere zatzen momento fan. Eta ni, ostra, despistatu nintzen, barkatu, eta esan zitzen, joder, jan barkatu behartzen nuen. Eta orduan, egin nun berarekin pasillo guztia, Davizen semea zegoen, oso gaizki portatzen da nume bat, por cierto, eta dena jotzen eta hola, eta eskatu nahi izan nien autografo bat, baina ez nuen egin. Etzen nien esan, soy escritora. Soy escritora. Tú no sabes quién soy yo. Tú no sabes quién soy yo, eso es. Igual ahora yo tengo el mismo derecho en la sala VIP que tú, pero bueno. Bueno, zuk norez beti ere gertatu zaizu? Bertze famature batekin... Bueno, etorri zait burura duela 3 urte edo aurkeztu nuela sail bat zinemaldian eta Benicio del Toro ondoan izan nula. Baina, eta oso tipo altua da. Ia 2 metro, Ah, bai? Oso serioa, hola. Aurpegia, espresioa ez du asko aldatzen. Baina, bueno, beste gauza batzuk ere bai, segurazki. Memoria egin beharko nuke, baina bai, nik ere jarriko nituzke olako txorradak. Bueno, badituzue, uste dut gauza komun gehiago. Bertze bat da, biei gustatzen zaizue dantzan egitea. Ah, bai, noski. Eta etzarete isiltzen zareten oitako bat. Ez. Asko kontrolatu behar duzu zuen burua? Ni saiatzen naiz orain sare sozialetan azkenaldian egiten nahi naiz ariketa hori. Ze Twitterren daukan nik sensazioa inork ez nahuela irakurtzen. Eta orduan, jarri izan ditut oso gauza intimoak edo, bueno, eta gero konturatzen zera, efektibamente, jendeak irakurri egiten dizu. Claro. Ikusi da zure txioa, ostia, ostras. Bai. Eta orduan, ari naiz ariketa hori egiten. Pixkat, a ber, moztu zaitez. Ze honek ondoriak izan ditzake ez nola baita. Ni bai, kostienteki uste dut, jo naizela gehiago ez dakit kontrolatzen edo bai ahozkoan eta Twitterren eta bar aspaldi eta batzutan igual eskutatik juten zaizu. Ez hainbeste zuk ez zenulako hori esan nahi, baizik eta errepente dauka kriston oi hartzuna edo bertsio pila bat eta esatezu, hau enun nahi, ez? Nahi nun, bueno, nik imaginatzen duen mikromundu horri gauzat esan. Baina nik uste dut, batez ere publikoki asko ikasten duzu, eta ez ligotan sartu nahi zerako, batez ere igual bizitza personalakin ere batzutan, ez esposatzeagatik. Eta gero jendea ez mintzeagatik ere bai. Horrela ikastezu, ez? Esposizioa, euskaraz ezak zein izango litzateken aditz edo hitz aproposa.
esposizioa, ez? Bai. Bai, ni ere konturatzen naiz, ez dila, azken finean ez didala onik egiten edo. Egia da, esaten dezuna nahi dezuna, baina batzutan tuitatzen badezu edo txikoatzen badezu haserre zaudela, ez zara zu ez, haserre zaude. Eta momentu honetan, esateterako haserrea erakustea ondo dago, baina oso puritano dago momentu honetan Twitter. Osea, ezin da esan pentsatu, osea, nik ezin dut esan pentsatzen dudana. Ez, Home, nik, a ber, dana ez. Pentsatzen dudan guztia ez. Osea, pandemiaren asunto, nola kudeatzen nahi gehan Euskal Txiolandian pandemiaren asuntoa. Osea, edo zer gauza esan eta negazionista zarela ematen du, ezin dut ez etorretan sartu nahi. Ja. Hasieran bai, esan baina orain. Bueno, ados zaudete? Aurkitutako ezaugarri horiekin? Bai. Dantzaren ez dugu jorratu, baina... Bai. Jorratuko dugu geroago. Vale. Proposatu behar dizuet, zuen biografia eta bikografia hau zati ezberdinetan banatzea, eta hasiko gara haurtzarotik. Eta orduan galdetu nahi nizuen, zuek nola oroitzen duzuen zuen haurtzaroa. Zu hasiko zea? Vale. Ez daukat batere recuerdo garbirik esan nahi dut, oso memoria txarra daukaten sentsazioa daukat. Orduan ditut, ez daukat kronologiarik. Osea, irudiak ditut, ez daukat recuerdo txarrik, baina ez da idilikorik, ez? Osea, niri beti harritu izan nau jendeak idealizatua dukanean bere haurtzaroa, ez? Bizitzako faserik ederren erabutatu nahiko nuke, aurra zarenean dena da magikoa, marabillosoa. Ez, horrek ez duzen etxarra ez denik, baina nik ez dauka recuerdo bat nire bizitzako fase politena izan danik, desde luego ez, baina ez dara tragikoa, ez? Asko mogitu nintzen etxez, haurtzaroan, ez? Donostian bizitzetik gero Astigarragan baserrira, gero Hernanira, orduan baditut leku askoren zeak, ez de traumatikoki bizi hori ere, esan nahi dut ez da, baina mugimendu askoko zera, eta bai daukatena da, recuerdo, adiz, baserriko garaietan oso ume aktiboa izan naiz, ez? Eta hola askatasun puntu bat, eta gero gauza asko gustatzen zaizkitenean gauza bat asko gustatzearen pasio hori, ez? Gerora juten dana pixka bat bezatzen bezala, baina zerbait asko gustatzen bat ez dieten, berentza ezia marrazki bizidun batzuk egun batean, da bestaten txabola bat itea, Ze ilusioekin iten dituen gauzak, hori bai, edo inkluso gauza materialekin, ez? Baloi bat nahi dezula edo eta oparitzen dizuten momentu hortako ilusioekin, bai daukatola, ja oso gauza gutxikin ilusioratzen nahi zola, ez? Eta hori bai botatzen faltan, baina gainontzea ondo. Zuk, Tesa, nola oroitzen duzu? Ba, nintzen, 5 gara, baina izan nintzen urte luzez, 8 urtez izan nintzen laugarrena eta txikia. Eta orduan, laugarrena izateak superbirintziara behartzen zaitu, ez? Bueno, zaharrena izateak segurazki ere bai, ez? Bakoitzak egiten du alduena. Eta orduan, laugarrena izan da, nire gogoratzen naiz, nire baliabideak superbirintziarako eta gauzak lortzeko zala, bueno, oso mimosa nintzen, edo ala esaten diate, oso negartia eta oso kapritxosoa. Eta, polita nintzen baitere, eta ordu lortzen dituen, banukan xarma hori, eta gero, heldua izan ezenean ere, horri nolabait heldu diot, sedukzioaren rolloari edo, ez? Pixka bat. Bueno, gero kontziente egin dut, eta saiatzen naiz pixkat hori gainditzen, ez? Baina uste hortiz joala. Eta oso nagartian nintzen, eta gero hori ere ukatu zitzaidan, horretarako eskubidea ukatu zitzaidan txikitan, eta gero konturatu naiz negartia izatea oso gauza ona dela. Eta orduan hori ere berreskuratu dut eskubide oso bat bezala, ez? Negartia izatea. Eta nik horitzapena ere daukat borroka batean. Bos ginen oso etxe txikian, ez? Eta gainera, mona, izan gurekin. Eta borroka batean, superbintziarako borroka batean, demora guztian. Baina, bueno, gurasoek amak batez ere egiten zuen altzuena, ez? Gogoratu diazu beste gauza bat, eta da, kuriosidadea untiko umean nintzara, eta hori izatute ingurukoek, bueno, kasi jasan gaitza zala, hori ere bai, nire amak beti izaten du, deskubritu zunean erantzun posible bat zala ez dakit, eta ez dala ezer pasatzen bere bizitza aldatu zitzaiolarekiko. Nik galetu nezaken dena. Eta galetu nezaken limitera. Eta ja momentu batzen erantzunik gabeko gauzak, baina nik, hor neuken jakinmin bat, Wikipedia egual egon bazan, nera mare gara jortan, lasai egon gozan da, behin esan zula. Ez dakit, eta, bale,
Ez? Baina bitxatzen amak dana jakin behartzula, ez? Eta kontura, nagoak zantzen dugu, gauzan hortaz, zantzula, jo, baza bat. Eta niko formatzen nintzen, ez? Badakizu ez dakizu, ez? Baina, hasi ninteken lainoa zati daude, eta irista nintzen mundua borobia da, bueno, en fin, horrekin nik pasan non ez da izan bora. Ulertu nahian. Hortarko nire referentea bazan, bada, nire aita bazan, bizi da horrendi, baina, bai ez, galderak egiteko ez. Aita badago munduko erregea, osea, ez, baina aita santua dago. Hori izan bere erantzuna, ez. Txiro bati eman martzaio dirua kaletik, eta, bueno, ez da duina eskatzea, bueno, holako erantzunak, ez. Aipatu duzu familia, euskera etxean jaso duzue? Bai. Euskera zaritzen zarete familia? Ez, nire goraz, etxean gehiago erabiltzen da erdera. Baina danak, lehengusu guztiak eta danak joan gera ikastolara, eta gure artean, bai, anaiarren artean gehiago erabiltzen dugu euskera. Gorazoekin, ama euskaldun berria. Aita bai, euskaldun zarra, baina... Ni bai, nik aman aldetik erabat, euskalduna esnete etxe osoa, eta, bueno, gaina ama euskara irakaslea urtaskotan, beraz, bueno, badakizu. Ikusi diot, ze ikusi diozu, eta esan nahi dute, ondo erakutsiak izan geha. Eta gero aita euskaldun berria, nik euskaldun ezagutu dut, baina kalean ikasitakoa. Esan nahi dute alfabetatu gabea gehiagitola, baina euskaraz jarduten du, bere fusio marabillosoekin, oantxe Nafarrera pixka sartzizu eta gero ezagizer, baina bai, euskaraz jarduten duna. Eta bai, etxean euskaraz, biharretatik. Horra aipatu duzu, Katialin, txikitan nola emozionatzen zinen gauza batekin ez, eta telesaiak uste dut erran duzula, o telebista. Karo, bieko oso egoera ezberdina bizi izan duzu telebistarekiko zuen haurtzaroan, ez? Ezakit, zuk adibidez euskal marrazkiak izan dituzu. Ez dakite zuk hori egiteko aukera izan zenun? Ez, lehenengo emisioa, ETV bateren lehenengo emisioa izan zen pospolo saltzailea, emozio handiz ikusi genuena, Gabon Zahar egun batean, edo Ego Berri gau batean, euskeraz. Osea, hori izan guretzat, zientzia fikzioa noski. Ez zer nahi zen ez, bueno, ez bakit, 82an uste izan zela. Eta guretzat euskera lotzen genuen ikastolarekin, edo liburuekin, edo bai. Eta ez telebistarekin, ez ikusentzunezkoarekin. Eta nire amak beti esaten du, amonak ikusi izan balu hori ez emozio. Osea, gure gurasoen belaunaldiarentzat eta aurrekoentzat ikustea telebista edo kultura egin zitekela edo ikusentzunezkoa egin zitekela euskeraz, hori izan iraultza bat. Hori izan, euskera zan kalean erabiltzen zen zerbait, baina ez mundura agertzeko zerbait edo erramenta bat izan zitekeinik, ez? Eta oso momentu bitxia izan zen. Nik bai, eta gaina problema asko nituen kastellanoakin. Gero segituan ikasi nuen, ikasi nuen andaluz ez lehenengo kastellanoz horretik, ze bizitza txikitatik Kadizera jungera bai batez ere aste santuta udara pasatzen nuen, denbora asko. Orduan urte bate egontzan, antibutatu nintzana andaluz ez hitzaiten, Hernani batera, imaginatu ez? Eta hola, pixa dagoen basito dagoa, porque igual esaten, baso bat urmesez, ez daki euskaraz. Eta orduan, hori, pixa dagoen basito dagoa, porque netzako traduzio literala hori izan, ez, holanekin. Hori bada bitxia, Hori, izango zan, vamos, osea, pentsatzen dut antxe atako ziala, edo igual, jakin norbaiten amak ez dakila euskeraz, eta orduan kaletik, ni borondate honekin kastellanoz saludatzeko, adia, tolego! Niretzako ziren similak, agurrez ere similak. Orduan, hori bai. Baina hori baino lehenago, eta orduan, ez zaiten gustatzen telebistan ikustea mazteranezko ez da marrazkiak, baina nindun, zakin nola esan, ume batzuk nahiz ez jakin marrazkiak bakarrekin notizatzen dituzte. Eta asko tarratu nun gaztelerazko telebista ikusten. Gero ja, tope, baina... Gure haurtzaroa erderazko telebista da. Eta bikate, bat eta UHF. Haurtzarotik atitzeko azken ariketa bat jarri behar dizuet dela batzutan, bueno ez, askotan, etxeko albunean, baditugu argazki batzuk, gure txikitako argazkiak, nahasten zaizula. Erraten duzu, hain txikia naiz argazki horretan, ez dela posible ni oroitzia, ez? Honetaz. Nio, nahasten zaizkizu, amak, aizpak, dodena delakoa kontatutako historiak eta zure oroitzapen, eta orduan, eskatuko nizueke orain argazki bat aukeratzeko. Seguro baten bat baduzuela buruan, eta pixkat kontatzeko zergatik aukeratu duzen haurtzaroko argazki hori.
Nik etorri zait burura Igeldoko funikularra hartzeko geltokian. Justo parke horretan, geundela, lau ginenean oraindik, lau anai arreba, eta orduan filan, nire anai zaharrenaren jaunertzean. Eta nire superrubia, gauza txiki oso polit bat nintzen, eta orduan geunden nola, filan ez, dena jarrita. Eta oso anai bihurria, oraindik ere bihurria dena, ni baino zarragoa, gero beste aizpa eta anai zarrena, eta lauakola. Oso polit jantzita, nire amak ezakit nola egiten zuen. Benetan ez ulertzen, nola lortzen zuen, hain politera matea danak, eta nik bizi me dauzkat, en fin, ez dakat ino, inbeste fundamentu ez. Jo, baina, gure amek egin duten, nireak, behintzat edo nire adineko personen amak egin dutena ikaragarria izan da. Nola lortu duten familiak aurrera ateratzea, ez? Beraia bakarrik eta ez zira bat edo bi, seme alaba, 5 ginela. Bai. Nahi esan dezunean hori, etorri zait, Larraburu baserrian bizi nintzaneko argazki bat, gaude ni da lehen guzina ditu 2 urte gehiago maik, hor arte hendik alaba bakarra nintzen, eta biokailea, imaginatzen kolako bat hartzen edo, gau ez edo da, baina oera juna horretik, eta da argazki bat oso graziosa gaudena hor, eta uste dut izan izela akordatu, baina gogoratu iten dut. Goratzen dut, ikuso beroa ingo balu bezala, edo zerbait daugatola rekordo bat, bai, eta bidez argazki sinplea, baina esan dezuna ez, gogoratu naiteke egita momentu hortaz, nire buruan bai, baina hini 3 urte eukiko nituen. Eta 3 urtekin gogoratzen nahi izan gauztaz. Memoria txarra esan dizuten nola irudia ditut, baina bestela. Bueno, bikografia honetan aintzinera segituko dugu eta nerabezarora egingo dugu salto. Ez dakit, nerabezaroa hitza aditzerakoan ze sentitzen duzuen. Batzuk hartu dute, antziko nuke erdia. Edo ez dut bat egiten, lenguan entzunun irratian erraten zuen batek. Ez dut bat egiten nire nerabezaroko musika gustuekin. Grazia intzia. Bai, ez dut bat egiten. Ani bai, estopa. Berriz oraindik. Ze musika ditzen zenuten zuek nerabezaroan? Los 40 principales, entzuten nun, noski. Eta goten nintzen gainera, etxeko salan, dago, oraindik dago, aparato bat, eta orduan, besterik ez genaukan, eta orduan egoten nintzen iskin baten hor, mundu guztia eserita, sofan, telebista ikusten, normalean futbola, hori ez du aipatuko beharra da. Osa, zer den, hori ez, gu, 3 neska eta 2 mutil, eta aita. Kate bakarra, eta futbola zegoenean, futbola ikusi bertzan, eta gerora gehiago zeudenean ere, beti ikusi da futbola asko, gure etxetan, nirean behintzat. Eta orduan zegoen, musika aparatoa zegoen iskin baten, eta goten nintzen ikaskoekin horrentzuten eta grabatzen nire zintan, kaseteak, pupurria egiten, eta bai, los 40 principales. Zuka Janin? Segun ze adineta, baina igual, bai, markatuko zuten asko, horren zuten ez nintzen musika gazteleraz. Adin bat arte, 13 arte euskera zentzuten, hasi nintzen, baita ere gaztelania zentzuten. Eta hor sartzen dira, fuera bromas, estopa izan da markatu duen, nire musika markatu duen talde bat, Marea. Fitipaldiz, usatzen asko, eta hemen ojo, Alejandro Sanz. Gaur egun oraindik ere, nire musika, aste honetan edo egiten du Spotify, 2020 zentzun duzu gehien? Bueno, lau taldoek oraindik entzute ditut. Tartean behin. Pantoja ez zaipatu. Pantoja ez zuten, baina ni Rocío Jurado nahi izan ezelako beti. Ez da beste arrazoirik. Ona. Egitan esaten dut. Baina, bai, hasi nintzen gaztelania askoiek, gero beti zeuden euskarazko taldea bat zer roka eta punka iruta. Punk epoko bat eukin un Skorbut, Ocikat, Rip oso fuertea, eta gero rapa. Musika asko entzun izan da beti denetarikoa, baina, bueno, 4 urte edo hartze baituzu, hortik ibiliko nintzen. Nik euskal musika ez duen asko entzuten egin esan. Nik gero berri, euskal musika beti egondu da, ez dakit ez, zehar lerro bezala, baina bai iten un nahi eta bilatu kanpoan da, flamenkoa eta asko gustatu zen zai beti, orduan biltzen nintzen beti bilatzen. Nik hori, euskal musika... Nik askotak aldatzen diat nire burari ze Euskal Herritan bizi nahi zen, baina hori beste programa bat erako emango luke. Bai, zakit. Eta eskual musika ez duen asko entzuten. Benito, bat ez ere. Behin 8. mailan antolatu genuen diskofesta bat. Eta lehenengo kantua izan zen Benitoren, ez dakit zein, baina bat.
Eta Simon & Garfunkel. Bueno, hain zarrez naiz, baina... Garaikidea. Ez. Oso diskoa zarra zan orduan ere. Nerabezaroare da garai bat lagunekin haunitze egoten garena, baino eskola eta geroko estraskolarrak hasten direla. Ez dakit zuek oso zaleak izan zarete txikitan, musika eskola, ingelesa, judo, olako gauzak egitera, do gehiago kalekumeak izan zareten. Bueno, kalekumea batez ere, baina solfeora eramaten ninduten, behartzen ninduten solfeora, gorrotu nuen. Horein hasi naiz berriro, lengoa musikala ikasten, baina orduan solfeoa oso terriblea zen, eta Donostiko konservatorioa hori bai gogoratzen dudala, usaina eta espazioa barrokoa. Konservatua, ez? Konservatua era bat. Barruan egontzeate inoiz konservatorian, bueno, eta txikia, tamaina balimazia, oraindik are izugarriagoa da. Eta usain badago barruan, ezakit oraindik ere ala izango den. Baina ni beldurtuta joaten nintzen, ze oso estriktoak ziren, ez? Eskudero eta konpainia. Eta jo, sufritzu nun, nik solfeon. Eta baleta egin nahi nun, baina, bueno, ez zon... Nik urte bete egin solfeo ere bai, Kristo matarak ebani horako nire amari pianoa jo nahi nula. Ez da izatu guztien pianoa, zentzian bai, baina orduan solfeo egin behar da lehenengo. Tipo, komprometitu zaitez, izutera da erosiko piano bat. Lehenengo, zoi neko nunik. Eta urte hasi nun, bueno, aparte ez dut ondo kantatzen da, ez daukat doai bereziri musikantzat, eta urtea bukaraziko zian pentsatzen dut, horrelako zea dalako, eta inoiz gehiago. Eta gero futbola. Futbola inun, 18 urte bitarte, eta hori bai izan da pasio handi bat. Nahiz da gero zuten segula liga, gizonezkoen liga eta jarraitut, ez ziten interesatu kirol bezala bai, eta da gauza bat, behitu, oraindik ere, ja urte pasadian ez dena futbola egiten, amesten dutela, futbola egiten dutela. Askotan. Amez polit bat, disfrutatzen futbola jokatzen. Bantxezakit bale bat ematen jakingo nuken ere, baina pentsatzen horren gara nun bait. Eta ze postutan aritzen zinen? Punta. Puntan. Bai, golak sartzen da. Gero oso iarra izan ez beti. Eta gainean nesketan liga da 14tik gora. Orduan, karo, imaginatu, ni 30ko Andre Buskatek, ez dakit, usur bilgo zatek, ematezkiten defensa olako batzuk, ni beti airetik ibiltzen nintzen. Negure sobetzen entortzen ikustea, Sufritzeko. Bai, nemasetzen da, ez nik ezin dut aguantatu. Ni ostiatzen ninduten leku danetatik. Baina bai, oso rekuerdo nahi dut. Baina bestela oso kalekumeak. Bai. Bai. Eta oso kuadrillan da, erabeti izan gehan nahiko, bai. Ni recuerdo daukate adolescentziana, bere gora bera guztikin, baina irutzen zait sozialki ere, ni gaino nerabekin iten den lan, eta nazkatuta nago, beti planteatzea nera bezala pasa beharreko zerbait bezala, ez? Bueno, hau pasein behar da, ez hau da bizitzako beste fase bat, beste guztia bezain importantea, incluso askotan determinantea bestatutan ez, baina zera zaion, zein soportabilidade guzten zaion bera bezaroari, zer... Esango nizuke, lekzio modura, baina ez dizut esan nahi, baina pentsatuko dut, ez dizut esango, baina semak dazkazunean konturatzen zer. Benetan dala... Nik pentsatu nahi dut, pasako dala, benetan, pentsatu nahi dut, pasako dala. Inkomunikazio maila ikaragarria da. Baina, igual ni naiz, Karo, ni naiz ama, ez? Baina ni eskoletan sartzen ez, eta nerabekin egiten den lan, eta beste leku batetik da, ez? Eta orduan nik balioan pila bat jartzen dut. Eta izugarri, ni netzako, ja gero eta energia gutxi duke, baina da gehien disfrutatzen, nire lanan partetik gehien disfrutatzen dutena. Gazteekin, egitan, oso ondo pasatzen dut, eta asko ikasten dut. Bai, nire semeak 16 urte dauzka txikiak, eta esaten zian lehenkoan, ama, nerabea naiz, ez nire dizu. Hombre, claro. Gorrotagarria izan behar dut, ondo, primeran. Zu adibidez esan erabe zinela estatu batutara joan zinen? Bai, 17 urterekin. bai. Nola hartu zenun erabaki hori? Etorri ziren promozioa egitera elkarte batetik. Hori ez, planteatu urtebeteko egonaldia estatu batuetan, familia baten, eta nik ikasten eta nik alde egin nahi nun. Berdin zitzaidan nora, baina etxetik alde egin nahi nun. Etzan plana. Bost, nara jarreoko, ez gaixoak, familia baten, bere gauza honak ditu, baina bere gauza txarrak ere bai, eta batez ere espazio aldetik. Eta orduan nahi nun mundu ezautu, eta jo nintzen Denberrera, Littletonera jo nintzen. Urte betez. Esperientzia ona. Oso ona, negarpilo bat, baina, faltan bota familia eta lagunak, eta baino
kontua da gero, etorri nintzela, nire buruaren pertzepzio erabat, ez dakit, irreala edo benetakoa. Edo orain saiatzen ari naiz, nire adinarekin saiatzen ari naiz, hori berreskuratzen ez, nire pertzepzio hori. Ausartz, edo zer gauza egiteko kapaz sentitzen nintzen, bertan hasi nintzen gainera antzerkian eta bertan hasi nintzen ikasten. Baina gero errealitate gordina gogorragoa da, ez? Hemen etxean eta... Eta nola esplikatzen zen hango lagun eta familiakoei, Euskal Herriko zinela, Euskaraz hitz egiten zenula, hemen, zela hizkuntza bat. Abertzaletasuna hain sentitua, horlako ikurriña bat deukan gela, pentsa. Nire amazazpi urterekin, nire arropa guztia, lurretik eta da, baina ikurriña paretean. Nik egin nuen gainera, ez zegoen bestela, filtroak erosin ditu nola, eta korretakoak eta... Eta orduan, kanpotik, uste, gehiago maite da herria, kanpoan zaudenean, bertan zaudenean ez hainbeste, nik behintzat. Eta, bueno, eta beraiek oso ondo ulertzen zuten, oso familia majoan eukan, eta oso ondo ulertzen zuten nitzela espainola baizik eta euskalduna. Mantentzen duzu harremana, beraiekin? Bai, ama hil zan, baina bai, mantentzen dut. Nik pixkat, eta hori akats handia da, nigan, beti izan naiz pixkat desastrea harremanak mantentzeko urteetan edo. Zu atzerrian bizitua zara? Bizitu, Bartzelona atzerria ditzen badiogu batetik, baina gogoratzen nintzen, ni 16-kin bialen nindutela, latxe izan zen, Irlandara. Dublinen egon nintzen, baina uda bat. Eta nire amak beti izaten du, nintzen oso konstiente, baina bueltatu nintzala heldututa. Hor ikusi zutela klak bat, ez? Nintzalaan, eta egongo da zerbait, ez? Azkenean etxetik kanpora ez da konpartatzen haiekin zure gurasoekin bezala, ez? Zure edukatua izan nahi duzu, ardura batzuk hartze dituzu, ez dakit zerbait egongo zanan, inglesa ikasteaz aparte eta hori dena. Bai, eusket emozionalki garatzen zarela, ez? Bai, eta bakarrik zaude, eta nik genuen gaizki pasatzen, azkenean uda bat zan, bai, gaizki pasatzen nun, herriko festetan pentsatzen, edo lagunak egongozian aiten pentsatzen, ez? Baina, recuerdo nadukat, ezagutu nituen espainol asko, gero eskolara bialtzen gintuzten eta han espainolak, eta espainol fascistak, basikamente, batzuk gogoratzen dut bat zara, PP-ko juventudetakoa adibidez, eta bueno, gero beste batekin aliantzen nuen, da zenba bazilatzen genion berari, eta gogoratzen dutan adibidez, esate zigula berak euskera dialekto bat zala, eta gu, barrez, zoaintzingo izugu dialektoan harrapatuko ez eta bazilatzen genion pilo bat, edo ikastola junginala, eta erakuste zigutela etxaferoekin da ibiltzen, eta pistolak eta dena sinistezun, da gertzen, nobialeko dugu Madrila, kakao batekin. Baina, bai, eta gero Dublinenik familiakin adibidez, ikusi arte, pixka bat ze palokoak zian, ez nien gehiagia aipatzen Euskal Herriko zea, baina gero konfiantza hartu, eta batez ere amarekin, bai, iritxeina hortara, eta euskera zitzita, eta umeek iru semela zituzten, eta euskeraz erakutsi nizkien hitz batzuk, eta bueno, bai, hori daukatola kanpoan denbora gehien pasatzen kenduta, Bartzelonako urtea. Nera beraz zaroaz ari garela behar badauker nago, baina zu ere militatzen mugimendu feministan erabezaroan hasiko zinen. 16 urtekin edo. Eta nola izan zen? Gure beti esaten dut, dela militantzia pixkat artifiziala edo prozesu pixkat artifiziala, nahiz gero oso organikoa izan zen, Baina, zen proiektu bat, neska gazten alduntzerako proiektu piloto bat egin zen Hernanin, eta zer dian gauzak, proiektu hori egiten zuten gazteak, orduan gazteak, zian Medeakeko kideak, hau da, Txurru, Situ, Aurora, Nagore, eta orduan gu izan ginen, beraien gazteak, ez? Entzuen proiektu bat, gurekin lanketa batzuk iteko, eta gu segituan, ez dakit, luntze horretan nahi genuen talde bat euki, ez dakit zer, eta sortu genuen neska taldea, gero ja gure bidetik junginan, eta gero bizitza zer da, nik Medeak militatzen bukatu nuen, ez? Urte batzuk pasata. Eta hori izan zen kristona, ez? Hernanin urteak zan pixka bat gainbera bat zegona baita ere, urte horietan orokorrean nahiko gainbera zegoen mugimendu feministari zegokiola, gazteen artean oso gutxi gina, nik horatzen da gero unibertsitatean daia berrartu genula eta pixkat, baina oso gutxi, eta nik adibidez, emakume helduekin
asko zeldu dagoekin ikasi dut militatzen feminismoan, nire aman adineko emakumeekin, beti zate berdin, baina ekin ikasi nuen ardo ona edaten, ekin ikasi nuen ondo jaten, eta horra diez euskerakin lotuta, ni oso berandu konturatu nintzen, feminismoa castellanoz nekila. Ez nuela feminismoa euskaraz egiten, nahiz hemen egon, ez? Eta hor beti aliatu handiak izan dira bilgune feministako kideak, ez? Garaiaitan ere baina pixka bat saretzen junda, baita ere unibertsitatean bakarrera, gure fakultateko zertan, hizkuntzakin ari ginen lanean, euskaraz egiten genuen, ez dakit zer, eta orduan, feminismoa euskaraz egin genuen, da kontuatu nintzen ere, mapa kontzeptual guztia gaztelaniazkoa zara, nire referente guztia gaztelaniazkoa zirela, eta hor egontzan, klak autu bat, nik feminismoaz, euskaraz pentsatu eta sortu nahi dut, ez? Eta hori, gaur daño, eraman detela uste dut, eta gaur gainera, de hecho, ez, kontrakoa pasatzen zaidez, gazteleraz pentsatu berrituta askotan, eta hori da euskaraz pentsatuta sortzearen ondorio. Baina bai izan zen, momentu batean kontuatzea, ostra. Dana castellano hutsen egiten dugu, leloak gazteleraz dira askotan, edo pentsatzen dira gazteleraz eta gero itutzen ditugala moduz euskeraz, manifetan castellanoz ari gera, ez? Eta bai horre egontzan aldaketa bat. Zuk adibidez, Tesal, lan asko egin duzu euskeraz, adibidez, telesailetan, telesaienak euskeraz izan dira. Bai, askotan pentsatzen dut ez, euskaraz bizi nahi dut lelo hori, ni euskaraz bizi naiz. Lagunak euskeraz, lagunekin euskeraz, lanean batez ere euskeraz. Nahiko nuke beste hizkuntza batzutan ere egitea, nahiko nuke frantsesez edo inglesez. Gustatuko litzaidan. Bai, txikitan ikasi nuen. Osa, frantsesa inglesa? Bai. Poliglota... Bueno, lau. Eta gero latina eta grekoa ere ikasi nintzen. Letras purísimas nintzelako. Baina, bai. Zer oroitzapen duzu telesaiak grabatzen zen ituzten garai hoietakoa, ez? Goinkale, nik... Bai, bueno, ematen du, Goinkale baino lehen etzaola, ezer, baina nik, hasi nintzen telebistan 24 urtekin edo. Funtzioan izan zen, lehenengo gauza, lehenengo erridikula absolutua egin nuena. Zu oroitzen zara funtzioa? Ez. Zurin eta garbine ziren, ez? Bai, Martinen egon ez? Bai, esaten honik... Eta jaunda jaben eta horrela. Hor jagotzen, jaunda jaben jari guatzen. Eta beste programa batzuk ere aurkezten dituen, eta pixka denetik egin nuen. Zer oroitzapen? Bueno, hasiko hori, hau txanklismoarekin, ez da, bueno. Zer oroitzapen, garai hortan egiten genitula, ETBn egiten zirela 4 telesail batera, egun batean, egunero. Bi goizean grabatzen ziren 2 plato desberdinetan, eta beste 2 arratsaldetan. 2 plato, 4 telesail egunero, aurrekontua ez dakit oso ondo asko aldatu den geroztik, ez dut uste, asko bajatu denik, baina ematen zuen 4 telesail egiteko batera. Egiten zen Goenkale 21 urtez egin zen, egiten ziren horren jaunda jabe egin zitekeen, edo beste ezaki zer, arratsaldez, eta birako beste bat. Hori da nire oroitzapena, eta beti izan da nire etxea. Eta joaten nahi zenean, orain dela gutxiko nintzen Barrelirara, eta nire etxe sentitzen dut. Baina, Ikusten duzu orain, euskerazko ikusentzunezkoa? Ez. ETB edo euskarazko ikusentzunezkoa? Euskarazko ikusentzunezkoa. Euskarazko ikusentzunezkoa, nik zine, azkena erlauntza ikusen nuen, ikusi duzu? Ez, pendente dakat. Beldurra daukat, teatroan hainbeste gustatuta, ea pelikula, baina ikusten baina lagunak eta daudet, osez nahi dut. Bai. Neri kostatzen zait horregatik, hain zuzen ere, lagunak daudelako. Orduan, kostatzen zait pixkat separatzea lagunak eta personajeak. Baina oso ariketa bitxia da pelikula bezala, azkenean da, etxe baten barruan gertatzen den... Bai. Eta etxean itxita daude gainera, eta hori importantea da, ez da daude beste obra batzuk horrela direnak baitere, ez? De repente ezin dute atera eta orduan horrek sortzen duena, ez beraien artean eta. Uste dut oso ondo dagoela. Ez pendiente daukat. Nik uset hilkanpaiak azkeneko ikusi detena, eta gero ez dauka telebista ikusteko iturarik orokorrean. Esan nahi dute, lehen nahitu gara, baina ez normalean ikuste ditut gehiago plataformak eta bar, ez? Orduan, ez dauka itura telebista piztutzekoa. Orain ari naizena ETB-ri dagokionez, ikuste ditut askotan nahi eran gehiago, eta dira, barre librea, uste eskatzen zula ETB-kalako zerbait, ETB batek ari da, eta gero azkeneko telesaiak, Ondarrauak eta orain Altsasu batera dutenak,
Eta gustora ikusi ere, ez ditut militantziaz ikusten. Ikusi ditut gustora ez, orduan, bueno, posten nau, baina uste dut, ea mantentzen den txampa hau, igotzen den... Baina lau kapitulo dira, eta lau kapitulo eta oso aurrekontu txikiarekin. Hilabetean grabatzen dituztela, en fin, tita. Eta... Seguro nago txintxoak, eta ez dakit, ez ditzain beraiek, baina seguro nago sakrifizio handiak egin ditula ekonomikoki. Hori aurrera ateratzeko kalitate horrekin. Patriaren kapitulo baten laurdenarekin grabatu dituzte Ondarrabako denak. Hori. Osa esan horrekin esan dagoena. Zuk adibidez, Katjalin, kaleratu dituzuen liburuak euskeraz izan dira. Autua euskeraz idaztea egiten zaizu edo nahi duzu euskeraz publikatu? Bartzelonan bizi nintzala, idazten neukan blog bat, idazten un castellanoz euskeraz, ez, asko. Eta hor momentu baten esan un zergaitik idazten dut castellanoz. Eta da, betiko uste hori, ez, jende gehiago erizeko, zertarako idatzen horien ez idazten. Da hor nire baki nun, militantzian hakin bezala, euskaraz egin nahi nula, euskara hutxean sortu nahi nula. Jazta. Eta izan zen autu bat totala, eta hor gaina gara hortan argian hasi nintzen nahi idazten iritzi artikuluak, eta beste leku batzutan, eta hor momentu baten eskaintzatzuk euken dituen gaztelaniaz idazteko edo komunikatzeko, eta ez esan nien denei. Eta hortik aurrera ja euskaraz sortu dena ez, eta noski autu bat da, eta gaur egun ja da, erraztasun handiago daukat, esan nahi dute gaztelaniaz idaztea tokatzen denean, sangre eta sudoreak. Osea, oso, gaurre... Nik ez datelako inoiz probatu, osea, asko probatu, baina nik egin ezak ebietan, ondo. Erdaz, lautan. Bai, uste ondo moldatzen naizela, baina egia da, nire ama hizkuntza euskara dela. Eta gero, entrenatzea izango litzateke ere, baina gero, ahots bat, adiez, ja gero literatura lotuta edo berentzete, beste idazlan batzutara, zure ahots bat garatzen zoaz, aldatzen duana ere bai, eta baten gaztelaniaz ez dakizin da nire ahotsa idatziz. Adibidez, lenguan Eider Rodriguezek kontatzen, berak auto itzultzen du bere burua, ez? Zeren, nolen dezakezu hori eta? Zeren, Jasus Katjalin, guk castellanoz hitz egiten dugu. Osea, pentsatu nola hitz egiten dezun, da hori ateako zaizu ahotsean, da nahi tokatu zaitenean zerbait nire buruan itzultzea, ez dakinte nola entrenatu. Orduan, bai, autu bat da, pentsatzen dutena ez dan aldatuko bere horretan, eta inkluso ez daukat, adibidez, afana honderik ez itzultzeko nire lanak, osea, etorriko badan... Ez dut inoiz itzuli, ez. Ez, eta nire daukat eskaintza bat edo beste, eta libre, osea, norbeten nahi badu indezala, ez, baina ez da nire gaztelaniazko munduakin ez daukat behar ez atxikimendu berezirik, ez da retxazo bat, baitzen mundu bat, ontakit. Ja, bai, lenguan, hori ez, esaten genuna sare sozialetan eta euskara aldia zala eta pixkat azerre, ez? Badagoela jendea, zer da euskara maite dut esatea, ez? Zer da euskara maite dut? Euskara ez da maitale bat, ez da hizkuntza bat, eta hizkuntza erabiltzeko dago. Ez esan eri maite duzula eta gero ez erabili. Hain falsoa iruditzen zaitez, hain erromantiko, zergatik ematen diogu, ez? Euskarari horrelako kutsu erromantiko absurdo hori. Hizkuntza erraminta bada. Eta euskara duinduko dugu, erabiltzen dugunean beste edozein hizkuntza bezala. Eta ez daukagun bitartean hor zeruan, ez? Ze gauza polita, ez? I think it's beautiful, pues ez. Bai. Eta, joer, ze aserre, ez? Osea, hainbat jende dago, ez? Osea, alde batetik esaten duena, ze polita den euskara, baina erabili egiten ez duena. Eta da, segurazki, popularra izatearren. Bai. Nei ematen dit amorru pila bat, nik idatzikoet 30 txiotik bat erderaz, eta da, seguramente referentzia erderaz delako eta horri, eta ematen dit amorru bat, gaztelaniazko txio bat egin, eta derrepente horrek karreria hartzen duenean, esatet, joer, nire jarduna oso gutxi... Nik ez esaten, oso ondo gutxi zaite, nik ere... Ez baina, ematen dit amorrua zentzu hortan, esatetena, orduan ematen du zerala popularra, eta ez, joer, nahikoa eta zera daukat. Bai, gaur egun, itzultzaia daude, ez? Eta oso ondo funtzionatzen dute gainera. Eta oso ondo funtzionatzen dute. Nik gaztelaniazko jarraitzaile asko ditut, zakitenak euskeraz, baina esate dute jarraitzen dutela, lagunak, esan nahi dut. Bai, eta gero, oraindik dago arau bat, eta da,
bapatean gaztelania, bueno, erdal munduetatik baloratzen denean euskal zerbait, bapatean balioa dauka, ez? Hanik horrekin daukatera retxazo handia itzulpenari, ez? Oain de repente, deskubritu dituzte, Carmele Jaio, Eider Rodríguez eta Espainian. Lan munduan nik ulertzen dut. Nik ulertuko nukezuk erderaz idaztea, zure lan bida dalako. Eskeneak, jan egin behar duzu. Eta orduan, normala da, Euskal Herria txikia da, eta igual zuzu garatuko zure karrera behar bezala euskaraz bakarrik egiten baduzu, ez? Nik lan aldetik ulertzen dut. Ulertzen ez dena lana ezpada, zergatik ari zara, edo zergatik ari da norbait, erderaz, jarraitzaileak lortzeko? Bai. Pues gaizki. Bueno, sare sozialak aipatu ditugula. Zer eman duzu zuek sare sozialekin? Galdera zehatzen goizuet. Aste honetan, Google erori da. Emailak ez zuen funtzionatzen, Drive-a blokeatu egin zaigu, zer eragin, ez da oso luzea izan etena, baina nola ere egin du? Ba, ni ez naiz enteratu, pentsa. Ni marroi baten erdin harrapatu nago. Eta zehazki, gelditu da, orduan? Batean erori egin zen YouTube, erori egin zen Google, Drive, eta orduan goizean egon zen, astelenean izan zen. Egun batez? Minutu batzuk, ordu bat. Eta igual ez da ordu batera iritsi. Ordu erdi luze izango zen, edo. Ni erotu nintzen. Negon, esate dizut, Drive batetik gauza batzuk hartu beharrean, eta email batzuk erantzun beharrean momentu hortan, Drive izan faiatzen, atera eta sartu nintzen bazpare, izorrotzan, segin hon, Twitterera jun, jende erori zaizu ere, ikusi nun ja trending topic zala, jende guztia, orduan, lasaitu bat hartu nun, esan nun, bueno, mundua erori da. Ez zuan kasartu ez dizu botoi bat. Hori da, ez zenik izoratu, ez dieten nire ezer blokeatu, eta dutxatzera jo nintzen, denbora, esan nun, deskonektatzeko, eta hor, dutxero gola, batzian alako parre atake batek, esan nun, ostra, ojala jakeatu badute, eta mundua gelditzen bada, ja, 2020 hori falta zaiona, osea, fuera. Ezin da zer egin, ezingo genuke. Bizitza daukat Gmailen, erabiltzen dut nire autobilatzaile bezala, dokumentu bat, Driven dago guztia, eta hor norbaitek edo jarrizun, bidatu beharko nukez independentzia daukagun Googleekin edo Gmailekin edo, eta esan nik erabatekoa. Baina aldi berean betxatu nun, kaos, ez dago. Eta badago hor zerbaitela plazera ematen duena, ez? Bai. Pentsatzea, dana pikutara. Bai. Eta guazen astera berriro, zerotik edo, ez? Bai. Osa, pandemian remate erutziteten. Eta zer gertatu zen, benetan, ez errez, osea, erori gintzala... Ez dakit, gero aktibatu zen, berriz, ez dakit, lia da bat, norbaitzuk despedituko zituzten aste honetan, imaginatzen dut. Bueno, sare sozialak alde batera utzita, pixkat gaur egunean segituko dugu. Zemuz ikusten dituzu ezue, Tessa eta Katxalin? Zuen buruak? Buruak. Bai, orain? Ondo, inoiz baino beto. Toma. Bai. Bai, ez. Gusto bate balako kentzen. Bai, baina inoiz baino beto, esan nahi, igual, adinagatik, esperientziagatik edo bizitzen duzunagatik, Gero eta gehiago hurbiltzen nerabe horrek nahi zuen era edo. Osa, azkenean nerabek ona daukate da sinistea dena dela posible ez. Eta gero gertatzen dira gauza bizitzan, depresioak daude eragina, daude gauzak, eta orduan desbideratu egiten zara edo, behintzat ni, desbideratu nintzen. Eta gero, orain sentitzen nahi naiz, bueltatzen ari nahi zela, ni naizena izatera, eta hori oso gauza handia da. Baina bidean gauza asko geratzen dira, noski, edo ukatu edo uko egin behar diezu gauza askori, edo... Baina, bueno, esatezu, joder, behintzat, badaukat nire burua geroz eta gehiago naizen sensazio hori. Arra. Bai. Ni, momentu oso batean nago gauza batzuk bere bidea hartu dutelako, eta gauza materialea esaren ezkasi. Zan nahi dut, non bizi, proiektu ilusionantetan ere bai, kooperatiba sortu, gustoko daten lan bat egin, da bakit dela, izan daitekela kapitalismoaren azken trampa esatea gustoko daten lan bat egin eta pozikotea, baina eske benetan gustatzen zait. Eta gero eta ikasgai gutxiago ditutela, edo gero eta pendiente gutxiago. Ni zerrendak asko egiten ditut,
konpulsiboak egiten ditut zerrendak. Zea maiz enkanta bezala zerrenda luzen erregin jama. Exactamente. Ni goizan jakitzen ez, ere zerrenda zein barreten. Nire agenda kasi jartzen dut noiz bazkaldu berten. Orduan, baditut oraindikan pendiente zea diotzuk denboraren kontua da. Osea, neke estremo batekin bizi naiz azken urte hontan. Orduan, proiektu asko ditut, oso emozionantea da, baina eta asignatura pendientea da, ikasgai pendientea da, geistea nivela asko. Osa, oso ondo etortzen ari zait tabernak itxita egotea, oso ondo etortzen ari zait, baina hala ere, lo eginda ere pasatzen ez da neke batekin dabil aspaldi hontan. Baina urte hau oso neketsua izaten ari da denentzat, Baina nik konturatzen nahinez, azkeneko urtea diala, eta ni ere urteak egiten noan inean, gehiago nekatzen naiz, ezin dute ritmo hori jarraitu, eta ez den nahi. Orduan, ere, ongi bizitze bideran, lan gutxi egin behar da, lo gehiago egin behar da, eta landaria gehiago zaintzeko denbora. Hori da. Baina gainontzean ondo, eta gero proiektuetan, eta lasaiago ere bai, heldutasun kolpe batek emango balia bezala bai, iaz edo mantzitan ikustet berriz, holako lasaitze bat. Zure zerrenda horretan zer daukazu pendiente? Etorkizunerako erran nahi dut, plan bat hurbila. Plan bat hurbila lan gutxi egitea oso importantea, eta gero denboran kudeaketan permititzea, nik uste orain arte ere gainera autonomo izan geranok, edo sortzaile izan geranok, edo lan prekario asko izan ditugunok, mania persekutoria, pobreziaren mania persekutoria bat daukagu, orduan lanari bai, edo zein baldintzatan, eta hori topiko bat da, errepikatzen dugu baina eski holaxe da. Beldurra daukazu, bihar ez da zunik eukiko. Eta uste dut orain, lan egitura bat egitea, kooperatiba sortzea, jatzaude bakarrik ez dakit zer, baita ere ematen dizula beste zera bat. Orduan, nik nahetena da lan gutxi, diru gutxi irabazea, baina lan gutxin. Lan jende gehiago, daugat oso argi, esan nahi dut. Nahiago dut 1000 eurista izan eta denbora euki, modatuko gea, nola bat. Zer pasatzen da, gero gauza politak ere pasatzen diala eta ez diotela hauko egin nahi, ez? Orain irakurre taldeak kudeatzea ditut pila bat, eta eskatzen nahi dia gero eta gehiago, eta pena ematen diz, etortzen dira herri batetik, herri txiki batek, eski gaudeia, 15 emakume apuntatuta, zurekin irakurre taldeteko, joder, nola naiz fungo, ez? Eta hartzen dut, eta gero, jalin, ostra. Zerrendan hori da, zea gehiena daukatena, bai. Zure zerrendan? Bukatzea esaten ikasten, bukatzea, aspaldi hasi nintzen, eta ja, bastante garatuta daukat kontua. Eta orduan, sensazio hori, bai peseteroa naizena hori alde batera utzi da kendu gainetik, ez naiz peseteroa, nire lanagatik obratu nahi dut. Ez dut lan hau egin nahi pentsatuz etorkizunerako ondo etorriko zaidala, ze ez da egia. Normalean horrelako inbertsioak, ez dira egia izaten, nahi dudan proiektuak egin, eta orain arte egin ez dudana ere egin. Emakume adindu bezala nahi dut aukera bat, nola esan, niretzat lan hori, emakume aktore, adin bateko emakume aktoren lana defendatzea oso importantea da, ze justo daukagu, inoiz baino interesgarriago gara, eta inoiz baino lan gutxiago daukagu. Igual horregatik. Eta orduan, horregatik izango da, ez? Gure adina, orain da, zarregia gara amarena egiteko, baina gazteiak amonaren egiteko, orduan, hor gaude. Eta emakume bezala, gara inoiz baino interesgarriagoak, edo ala ikusten ditut nire inguruak, eta nire ere ez. Orduan, gauza asko, nik pensatzen dutenean eriotzan, esaten, jode, oraindik ez. Oraindik ez mesedez gauza asko egin nahi ditut, oraindik ez. Eta, hori. Gauza egingo dugu, dela, bukatzen joan barra gara, denbora bukatzen ari zaigulako, prestatu dut hemen badago Prousten testa, ez dakit duzu ere egin dizueten. Test bat da, ohiko galdera batzukin nik erdiak kendu ditu eta nire erdiak gehitu. Oso azkar egingo dugu, denbora gutxi falta zaigulako. Txandaka, tra egingo dugu? Oso ongi, bale. Zure bertute gogokoena? Azkartasuna. Alaitasuna. Pertsona batean estimatzen duzuen ezaugarria? Humorea. Humorea ere bai. Humorea. Zure akats nagusia? Zuzu akatsi, horrela ematen dizu denbora pentsatzeko dramatiko egia naizela. Baina hori ere kentzen nahi naiz, konste. Vanidadea.
zuen guilty pleasure. Zera guilty pleasure ez dazki? Pekatu bat ezin dena konfesatu. El conquistador del fin del mundo, o del Caribe. Benetan, ez duk inoiz pentsatuko. Nerea... Oso gaizko pentsatuet ikusten, baina ikusten dut. Nerea ikusten ditu dela pelikula horiek oso aurre ikusgarria direnak Navidades en Cape Town. Entonces, chico conoce a chica, resulta mutilako daukala neska, baina eske gero benetan maite du, bueno, hori. Holako mierda romantikoak. Nik hori bai, baina hori ez da guilty pleasure, hori da pleasure. Hori da guilty pleasure kaka bat direlako. Eta badakizulako ze gertatuko da. Baina, orain pandemiaren asunto honekin nik behar ditut gauza lasaiak. Nik horiek hilo asesinos en serie, ez dakit zer, batxas errar, bueno, nik, konkiz igual urruti geratzen da. Sucedien urgencia, seguro. Eta, bueno, ez dakit guilty pleasure da, baina niri etxea konpontzeko programa Los Hermanos Scott eta horiek danak ikusten ditut. Zer errango zenieke zuen 15 urteko Katxalin eta Tesari? Dena ondo aterako da. Izan zaitez zu zeu, eutxi. Eta azken bat, zein da zuen zoriontasun amestua? Denbora. Lasaitasuna. Itzongi. Eskerrik asko. Zuri, zuei. Ez dakit zerbaitere gehiago erran nahi duzuen, Ez asko esan dugu. Ez dugu denbora askori, beraz, mot izan barra erraten duzuen hori. Ez eskerrik asko, bagerari eta zuri. Oso gustora egon gara, ez? Eta ja zautzen gara personaki, Bai, eskerrik asko Tesa eta Katxalin, bagerako bikografia honetan parte hartzeagatik, eta zuek erran bezala, Twitterren ez, orain aurrez aurre ezagutzen duzu elkar. Eta mil esker. Zuri.